gertu edo behintzat badaude bestelako bideak. Bai, garbi gelditzen dena da pixka pentsioen kontuekin ikusi dugun bezala, kale mobilizazioak badaukala erantzuna, edo behintzat batzuk presionatuta sentitzen direla, behintzat horren inguruan erabakiak hartzeko gaitasuna daukatenak, estatuarekin negoziatzera begira, gauzako korratu batzu mahai gainean jartzeko, ezta? Egia dena da hori badakigula negoziatzea lortu dutela, baina ez dakigula benetan gero negoziazio mailaren gainean zer negoziatzen den edo zer ez den negoziatzen, ezta? Eta gastu militarraren kontua dakart, aurreko astean aipatu nizuen izan genuela alternatiben azokaren ari honetatik eta pixkat teoriatik praktikara jauzi egiterakoan ze aukera ditugun herritarrok, ezta? Ze, pixkate gaian igual sartu horretik edo, baina bai aipatzea, ez, nik uste dut hemen Euskal Herrian eta orokorrean emakumeok batez ere oso hasarre gaudela, azkenengo arratsalde honetan jakin dugun guzti honekin, eta, badakit horrein mobilizazio pila bat deituta daudela epaitegien aurretara, eta nik uste tokatzen dela, herritar bezala eta kolektibo bezala, pixkat gizarte bezala, injustuak diren eta bidegabeak diren erabakien aurrean planto egitea eta hori exigitzea benetan ez dagoela inungo eskubiderik horrela egiteko, ez da. Eta, pixkat hori da, askotan kexatzen gara, eta esaten dugu ez gaudela ados, baina askotan ze mekanismo ditugu horren aurrean aurka egiteko, ez da. Eta uste dut ez garela benetan kostiente, edo ni neu behintzat, aurrekoan pixkat etorri zirelako eragozpen, kontzientzia eragozpen mugimenduko kidea kontazitze egitera, eta hauek gastu militarraren ikuspegitik planteatu zutelako, eta ni hain flipatuta gelditu nintzen Estatu Espainolean, Espainiako estatuan gastu militarrak duen dimentsioaz, eta horregatik adibidez orain, estatuko aurrekontu orokorrak negoziatzera goazenean, eta emendakinik egingo ez dela, eta pentsio edunengatik zorionez pila bat posten naiz, gu ere izango ote gara, ez dakit pentsio edunak, baina uste pentsio edunenare guztiona dela, baina susmoa daukat beste gauza guzti hauek, egunerokotasunen hartzen diren erabaki pila bat, orde joazela implizitukit ez direla eztabaidatzen, ez da. Eta bai, pixkat, gastu militarrarena hor dagoela, ez? Eta gure errenta aitorpenak badela, nik ez nekien egizan, eragozpen fiskalaren pixkat hori, ez? Herritar bezala zer egin dezakegu bidegabeak diren aurrekontuen aurrean eta erabakien aurrean, ez da? Ze badago, zerbait egiterik? Badago egiterik, eta gainera oso kurioso da, 80. hamarkadatik adibidez eragozpen fiskala egiten da Euskal Herrian, baina betikoa da, ez tresna eraginkorrak direnak, zemen protestatzea oso ondo dago, baina diruak ikutzen ez diren arte, badirudi hemen zerraldatzea... baratzetan sartzen gara, bai. Bai, ez, zerraldatzea oso zaila dela, eta nik onartu behar dizuet, iskat kem mokeko jendea izan genuenan, eta ni bereziki harrituta gelditu nintzela, pixkat, egin zutelako gastu militarraren desglose bat, eta, datuak ekarri ditut pixka zuekin konpartitzeko, baina era berean iruditu zitzaidalako oso esanguratsua guk herritar bezala, errenta aitorpena tresna bezala hartuta, eta hor pertsonen gaineko, errentaren zerga, ez da, pertsona fisikoen gaineko zergaren gainean, eta hor badaukagula eragiteko aukera. Eta, nik egia esan ez nekien, eta desobedientzia zibila da, legeari uko egitea da, modu baketsu batean, bortxari gabe, bera publiko batean eta ezer galtzeko edo ezer, eskutatzeko ez dagoela esanez, baina uste dut interesgarria dela, eta gaurkoa bezalako epaien aurrean, esaten digute ez hiru botereak banatuta daudela, baina gure diruak ere horrelako gauzetara badaude bideratuta, ez da, eta niri esan, pixkan mugitutan atorrelako bai, eta esaten duela, ez dakit, maia herritar bezala behar bada, badaukagu zerbait egitea, ez da? Baina, nahi buzue gastu militarraren... Bai, hasi datuak ematen, sinestuta gaudelako begiekin geratuko garela, begiak handi zabal-zabalik. Berbetan egon gara, kafetxua hartututen, hasi aurretik askotan, kamari jarri beharko gure kafe gelan, asko interesgarriago izaten dalakoan gertatzen dana, gero galdetu iraitzeri hemen baino. Eta momentu baten esaten genuena, nola inbertitzen da idazle baten, eta nola inbertitzen dugu tanke baten, eta inoko ez dino zer? Eta da, nik eskedatu da bota zituztenean, ni benetan, eta bat, balit, bakarra? Hori da. Ni benetan horrela, mundu mailakoak eta Espainiako estatukoak ekarri ditut, ez ditut ekarri Frantziako estatutukoak, ze badakigu ez, pixkatan azken aldean harritzen nahu ez, bortxaketa baten ez dago violentziarik, itxura zauek esaten digun bezala, kanbo ez dago Euskadin, pixkate horrelako gauzak, baina, pixkatatuak horrela ekarri ditut, ez, eta mundu mailan, ea zenbakiak ondo esaten ditudan, ez, zein, estratosferikoa dira, gastu militarra mundu mailan, da, 1.676.000 milioi dolarrekoa, urtean.
Horrekin, pixkat ulertzeko, eta horrela egin ziguten kemekoek pixkat datuak ulertzeko, horren 5% bakarrik, mundu mailako osasun iraunkorraren garapena bermatuta egongo litzateke. Egongo litzateke, alegia, ez dela egiten. Ez dela egiten, da, beste bat, hezkuntza unibertsala. Aurrekontu horren 12%rekin bakarrik, hezkuntza unibertsala bermatuta egongo litzateke. Urteko aurrekontuarekin, Eta 11%rekin, energia berriztagarrien sarbide unibertsala ere bermatuta egongo litzateke. Bai? Zertaz hitz egiten ari garen, 10%tik berako, 12%tik berako portzentaietaz. Idiotak gara. Idiotak gara. Bai, hor gainera ez, eta idiotak gaituzte, eta gainera idiotak gara. Bueno, gerra egiten ari diren oiei guztiei, dutenak kendu, holako jokoren bat eman, estrategia joko hoietako bat, horrekin jolas dezaten eta diru hartu da, beste zerbaitetan inbertituko genuke. Bai, eta nola pixka dena lotuta dagoen, dena da zein duen arrazoia handiagoa eta zein duen handiagoa, ez pixkat hori den ez, eta gaurko epaiarekin, Espainiako estatuko datuak emango dizkizuet, ze hor badago, eta egia da guk errenta aitorpena aipatzen nuen, guk ogasun, foru ogasunarekin egiten dugu, baina berdina da, foru ogasuna, gero aurrekontu edo kupoak erabakitzen direnean, gauza guzti hauetaz ez da hitz egiten, ez da? Gastu militarra, Espainiako estatuan da, 34.068 milioi eurotakoa, urtean, ez dakit zenbadan diru hau. Estatuko aurrekontu orokorren 7%, ofizialki, bai? Eta ofizialki diot, ze itxura zamatez dituzten datuen arabera, defentsara doazenak, defentsako ministeriora bakarrik 8 milioi, ofizialki. Zein da kontua? Dagoela, 25.000 milioiko gastu eskutua. Inputatzen dela, gainontzeko 13 ministeriotatik 12. Beste partida batzutan edo? Osasuna, berdintasuna ez dago kasunetan estatu espainolean, baina gainontzeko ministerio guzti hauetatik dago, ia, imaginatu, 8 milioi bada ofiziala, 25.000 milioi daude beste ministerio guztietan inputatuta. Eta gehi, honi gehitze zaio, senatua, kongresua, eta etxe reala deitutako monarkia honen partidatan sartzen da. Zegiten ari gara, baina kriston, nik ez da egiten zenbat milioitakoa da. Armamentuan, estatu espainola da, munduko 7. esportatzaile nagusia. Eta orduan, orain Sirian ikusten ditugu Macron eta Trump eskua ematen, eta ez dakiz zer, 7. esportatzaile nagusia. Baina EAE, Euskal Autonomia Erkidea da, estatu mailan 2. esportatzaile nagusienetako bat ere bai. Eta Espainiako estatuan, horrekin harrituta gelditu naizela, Europa mailan da, azkenengo urteetan, mundu mailako gerra gehienetan esku hartu duen herrialdetako bat. Ezta? Zerrenda da, Mali, Bosnia, Kosovo, Nigeria, zela baiteko, datuak dira, benetan, bildurgarriak dira, ez da? Nik gelditu nintzen datu hauekin, benetan, zentaz ez da hitz egiten, zegu ez gara, ez omen gara gerrara joan, eta historia guztiak, ez da? Gerra, bakea da, ez? George Orwellek esaten zuen bezala, ez da? Eta hor dago pixkat, ez da? Nola, gure diruak, gure zergak, hau guztia finantziatzeko eramaten dituzten. Orduan, pixkat, kontzientzia eragozpeneko taldetik egiten den gonbidapena, eta esaten genuena, eragozpen fiskala ez da gauza berri bat, baina egiten dena da, tresna bat eman, edo esaten dena da, bidegabeak gure zergak, proiektu bidegabeak egiteko badira, ukatu egin dezakegu hori, eta diru hori eragozpen fiskala ez da ez ordaintzea. Baizik eta bidegabeak iruditzen zaizkigun partidei uko egin, estatuarekin kolaboratzeari uko egin, eta diru horiek berre bestelako herri ekimen bati emateko aukera ematea. Eta hor gainera bakoitzak aukeratzeko aukera dauka, bai? Zenbateko partida eman daiteken hori. Eta ordan gero hauek kontatu ziguten pixkat nola egiten den, errenta aitorpena gainera gure kasuan askotan ja eginda bidaltzen digute, ez da, eta egun nola ere nik uste dute bai pixkat esaten duen, ez? Gerra bakea bada, esate zuen George Orwellek, ez jakintasunare indarra da, esate zuen, eta askatasuna esklabutza da, ez da, nola askotan, nola zenbakietan galdu egiten garen, askotan egiten duen, lana ematen du, lan estra, eta askotan, zuk esan dagoa, ez dakigula hori egin dezakigunik. Hori da. Eta, gauek adibidez, ni ez dizuet esango pixkat nola egiten den, ez? Pixkat, baina, eragozpen fiskala puntu horgen sartu ezkero, hauek laguntzen dute, eta egia esan. Eta ni pixkat historia guzti honekin, eta pentsatzen egon nintzen, hau, maila personalan egiten bada zerbait simbolikoa da.
eta gainera pixka desobedientzia zibilaren aita deitutakoa, 1856an egin zuela Turok, Henry David Thoreau izeneko batek, gero desobedientzia zibila liburuare argitaratu zuen, eta honek lehengo aldiz egin zuen, ebai gerra baten kontra, ez da, Mexikoko, Estatu Batuetako eta Mexikoko gerraren kontra. Eta, bueno, gau bat kartzelan pasa zuen, baina egia da, pixka desobedientzia zibilaren aita deitzen diotela, eta, bueno, gero beste aita gaipatzen, Martin Luther King edo Gandhi aipatzen ditugunen, eta beti txalotzen denean ez, jende hau, bazkenean, hau da, ez, estatuari uko egitetik, uko edo bidegabeak ziren legei uko egitetik edo egite zela. Kontua da, persona bakarka egiten badugu oso simbolikoa izan daitekela, ez da? Eta nik uste hor dagoela kontua, ez da, kolektiboak egin behar direla. Gauza guzti hauek ere eraldaketa eta aserrea kolektiboki adierazi behar direla, ez da? Eta orduan ikuret horrelako tresnak, maila personalean egin dezakegun zerbait dela, praktikan egin dezakeguna, baina kolektiboa espada, komplikatu izan daitekela, ez da? Baina, bueno, ni bereziki harrituta gelditu nintzen, aukera hau badagoela, eta badela tresna bat herritarrok daukaguna, ez da? Eta horren gainera egiteko moduan gaude, errenta aitorpena bete-betean daukagula gainean, beraz, bintzat, pentsa dezagun zer egin nahi dugun, askotan ez dugulako egiten. Eta zuk aipamena egin diozu, Iruñeko bortxaketaren epaiari, hori izango da gure solasaldian gai nagusietako bat, pena da, gaur sofa honetan horretaz hitz egiteko tarte nahikorik ez izatea, baina gerokoan, agian, jarriteko duzu hitz egiten interesgarria izango da, seguru. Izango du. Zeren horrean ere tokatzuko dut zailiko bezala kolektiboki erantzute. Bidegabea den, epai bada. Bueno, zuek oraintxe solasaldian aztertuko duzu. Baina gainera oraintxe bertan galdetuko diote euren iritzia, eskerrik asko Irai. Gure solaskidei, Joseba Iturriot, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Amaia Espinosa kaixo ongi etorri. Eta Iban Santamaria arratsaldeon ongi etorri baita zuri ere. Esan dizuegu, Iruñeko San Ferminetako bortxaketaren epaiaren zain geundela, atzeratu eginda, eta zain geunden, zurrumurruak ere bazeuden, tartean boto partikularren bat egongo zen ala ez, eta azkenean bete eginda. 9 urteko kartzela zigorrak ezarri dituzte 5 auzipetuentzat, sexu abusua egotzi diete, ez sexu erasoa.